Bueno, ez dut nire geure arrakastaren definizioa estuki lotu nahi soldautaren kontuarekin, ze badago hor burbuja moduko bat ere, ezta ikaragarri eskertuta bizi gara, jendeak gurekin egin duen apostuarekin eta guk zerbait egiten dugunean, ba jendeak kasu eta so eta indarra handiz erantzuten du. Hori gauza ederra da, baina ez genuke nahi dena soldautaren inguruan izatea. Kontzeptuak gailentzea nahi dugu eta horregatik ari gara lanean, horregatik sortu dugu Aztien horrela eta horregatik sortu dugu Ainun unibertso berezi eta partikularra. Talde baten parte sentitzea bada pixka bat helduleku bat ere kasu honetan, ez? Gu nafarra gara. Nafarroarena bezalako leku batean kanpoko proiektuak ikustera ohituta gaude normalean eta horri helduz guretzat urtarrilaren 4ean hemen 10.000 lagunetik gora biltzea euskaraz eta geure nafar eta euskal iruditeria kolektiboaren representaziorik garrantzitsuenekin uste dut badela ere arrazoi bat proiektu hau gertuko sentitzeko eta bat egiteko eta bat egin nahi izateko pertenentzia sentimendu honekin.